Kaixo, nire super txiki maiteak, zer moduz gaude? Nahi duzuen bizitza eraikitzen super sekretuak entrenatzen espero dut baietz. Askotan, ez da erresa, sartu bazea pentsan molde negatibo batean, behin sartuta hortik ateratzea. Ez da erresa, gero zenbat eta denbora gehiago horregon zailago, baina zein da berri ona, atera daitekela gelditu hemen eta jakingo duzu aurrera super txikiak eta super familia. Ezaztu, trilogia derrau zure eskura duzula nire web orrian zure aurrak alduntzeko ez itxaron. Jada konturatuko zinean gure buruak ze joera duen, ezta? Beti gehiago negatiborantz jotzeko joera daukagu. Baina ez kezkatu, egoera hori aldatu daiteke eta positiboagoan gure arreta jartzea. Gogoratu zaite beti zure ekintzek ondoriak dituztela onerako zein txarrerako. Zuk ematen duzun hori edo egiten duzun hori nolabait bueltan izango duzu edo hori da jasoko duzuna. Demagu normalean lagunak kuadrillan edo zure lagun taldean jarrera pasibo bat duzula, bale? Gehiegi parte hartu gabe. Zeukiko duzu bueltan ere? Jarrera berdina agian besteen partetik, ez? Askotan uste okerrak barruan ditugu. Ez dugu uste onena merezi dugunik, edo lortu nahi dugun hori oso zaila dela. Eta horretan ze aukeratzen dugu? Alferkeria, esfortzua utzi egiten dugu. Hori sinismen oker bada. Baina ez kezkatu, 7 printzipio daude, grabitatearen legea bezala, funtzionatzen dutenak. Oraintxe azalduko dizkizut. Lehenengoa, mentalismoaren printzipioa. Pentsatzen duzun hori edukiko duzu, beraz aukeratu ongi zure pentsamendua. Bigarren printzipioa, elkarrekikotasuna. Hemen sortzen dena, errealitatean ikusiko duzu. Adibidez, hegazkina, lehenengo aldiz norbaiten buruan egonda, edo labadora bera, ezta? Hirugarren printzipioa, vibrazioaren printzipioa. Materian atomo guztiek vibrazio bat dute, bale? Guk ere bai, gure pentsamendu eta emozioek vibrazio bat edatzen dute kanpora. Laugarren printzipioa, polaritatearena. Egoera guztietan guretzako hoberena dena aukeratu dezakegu demagun, gela aldaketa tokatzen zaizula. Ezta urten, fokatu zaite agian gauza politetan, lagun berriak ezagutu ahal izango dituzula adibidez. 5. printzipioa, erritmoaren printzipioa, gauzek bere denbora dute. Adibidez, ume bat ateratzeko 9 hilabete gutxi gora bera, prozesu batzuk ezin dira aurreratu naiz eta guk lehenago nahi izan. 6. printzipioa, kausa eta efektuaren printzipioa. Egiten dugunak ondorioa badu, egiten eta pentsatzen dugunak ondorio bat ditu edo efektu batzuk ditu. 7. eta azkena, sorkuntzaren printzipioa dena gea baliotsuak eta bakarrak. Azkenean, danok gara ezberdinak eta zerbait politako jaio gea, ezta? 7 printzipio hauek aplikatuz joan behar gara egunetik egunera. Esan bezala, printzipio hauek ala dira, ala bai grabitatearen legea bezala. Eta aplikatuz konturatuko gara horrela funtzionatzen dutela. Espero du laizter eskoletan eta etxean irakastea. Bitartean, hasi zure lana egiten printzipio hauekin. Aurrera super txikiak eta super familia. Ikon volumena, gorputzek eskatzen dehust, bai, martxa
eta bueltak eman. Ai, bang, bang, akabu